Garaizaiak bizitu munduak eta arekin batera langileriak eta horren ondorioz 11 dira irekita dauden borrokarako esparruak horietako asko kisla izan dute bart, maiatzaren lehenerako deitutako mobilizazioetan Euskal Herri osoan zehar zabaldu baitira eta hiriburuetan izan dira mobilizazio nagusiak eguerdei partean gehienak, nahiz eta arratsaldean ere izan ziren batzuk. Sindikatu abertzale bakoitzak nork bere aldetik egin zituen martxak elak borrokan ari gara lemapean deitu zuen, manifestazioetara Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñean. Bilbon izan zen, Michel Lakuntza idazkari nagusia eta Espainiako gobernuak eta Europako batasunak adostutako funtsak partxe bat besterik ez direla iritzi zuen. Gainera, ultraeskuinak eta multinazionalek gero eta botere handiagoa dutela ohartarazi zuten. Bilbon izan zen Garbiñe Aranburu ere labeko idazkari nagusia, elak bezala labek ere Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan deitu zuen protestara, baita beste hainbat herritan ere. Egin dezagun posible izan da sindikatuaren aurtengo lema eta zainketen lanaren eta aberastasunaren banaketan jarri dute. Arreta bere hitzaldian Aranburuk errotiko aldaketak eskatu zituen. Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek berriz batera atera ziren Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñean. Euren pankartetan erakutsi dutenez, argi dute zein den konponbidea, soldatak igo, prezioei eutsi eta berdintasun handiagoa horixe izan zuten gainera leloa. Ipar Euskal Herrian aldiz sindikatu zein eragileek elkarrekin ateratzea hobetsi dute maiatzaren lehenean, mundu justu, jasangarri, solidario eta baketsu baten alde gu gara alternatiba lelopean. Arratsaldeon guztioi, maiatzaren lehenaren argazkia horrela Nafarroara begira jarriko gara orain, izan ere Nafarroako parlamentuak bai ingelesez ikasteko programa blindatu du pasaden astean sozialisten eta nabarrasumaren botuekin. Ingelesezko irakaskuntza programa de ereduaren pare jarri dute eta hiriko gobernuaren baitan irekitako arrakalaren erakusle izan da erabakia. Gaiari heltzeko Maria Solana Geroa baiko parlamentari eta aurreko legealdiko hezkuntza kontseilari oiarekin konexioa egin dugu magazinean. Aurreko ostegunean ingelesa derrigorrezko hizkuntza eskakizuna bihurtu zen eta horrela mintzatu da Solana onartutako programaren ondorioez. Gure kezka nagusiak juridikoki zeintzuk diren, jarraitzen dute izaten berdintzuak, bino areagotuak eta are grabeagoak, ezta? Batetik esaten dute lorabnak edo forua mejoramenduan legeak egiten digula eskumena eman hemen horrelako gauza bat egiteko, hau da, ingelera profil gisa eskatzeko. Bueno, ala baldin bada, edo horrela balitz zertarako beharko genuke foru lege bat egin zezatela, funtzio publikotik deialdi bat egiten dutena bezala erizaintza plazatarako edo zuhiltzaile edo foruzain plazatarako. Ez genuen behar lege hau. Hezkuntzaz Nafarroako 03 eskoletako langileek erabaki zaila hartu dute. Gaur greba mugagabea hasi dute, feminizatutako eta prekarizatutako enpleguentzako irtenbide baten bila, eta ez hitzaien eta aurren ratio egokien alde. Izan ere, Nafarroako parlamentuko osoko bilkurak ez du onartu Nafarroako 03 plataformaren aldarrikapenei babesa ematen dien ebazpenak. Geroa baik Euskal Herria Bilduk eta ezkerrak batera aurkeztutako mozioak Podemosen babesa izan du, baina Nabarrasumak eta PSNek kontra bozkatu dute. Ebazpenean kalitatea, unibertsaltasuna, doakotasuna eta lanbaldintzen hobekuntzara bideratutako hezkuntza ziklo gisa 03 zikloa duintzaren aldeko apustua egiten zuten. Era berean lan maila sortzeko eskatu zen, baina ukatu egin zaie parte hartzea. Aider Garde 03 plataformako kidea. Organismo berriaren sorreraren bilera horretan argi adierazi zuen kontseilari jaunak ez duela gure parte hartzea organismo horretan nahi, eta puntualki deituko gaituztela besterik ez. Hortaz, plataformari eskaintza hori etzaio nahikoa iruditzen greba deialdia bertan bera uzteko, baina argi dago ez dagoela inolako konpromiso politikorik 03arekiko, eta guk greba deialdiarekin aurrera egingo dugula. Azken baliabidea zen, hasieratik esan genuen, guk grebara ez dugula joan nahi, baina argi dago greba aurrera doan einean edo greba deialdi hau aurrera doan einean badirudi zerbait mugitzen hasia dela, ez? Orduan, hortan mantentzen gara.
Bestadetik Foru hobekuntzak 40 urte beteko ditu aurten. 1982ko martxoaren 15ean onartu zuen Nafarroako Parlamentuak eta urte hartako abuztuaren 16az geroztik dago indarrean. Ez den erreferendumik egin urte horrena baliatuz, 21 Nafarroa herriekin bidean mobilizazioa egingo du maiatzaren 14an, Iruñeko Sarasate pasealekuan arratsaldeko 5:00 ireki dezagun eztabaida parte hartzea eta kontsulta da leloa, eta adostasun berriak lortuko dituen eztabaida politiko eta sozial bat eskatuko duten, baita ura Nafar gizarteak berretsi dezan ere. Foru hobekuntzak defizit demokratikoa duela salatu duten, horregatik nahi dute eztabaida ireki gainera haien auruz, lege horrek ez du Nafarroako egungo gizartearekin bat egiten, ez baita era berritu, eta bertan zehazten dena ere, ez baita bete ala 40 urte geroago, eskumen asko eskualdatu gabe daudela salatu du 21 Nafarroa taldeak, eta Nafarroak Espainiarekin eta Europarekin duen harreman eredua erabakitzeko bermeak eskatu ditu. Gaizalatuta berriz, 2 urteren ondoren, geroa ikusteko esperantza ekarri du Nafarroaren egunak bai gorrira, zuti gitezen berriz, leloarekin itzuli da euskararen, euskal kulturaren eta bereziki Nafarroaren batasunaren orean ospatzen den jaian, irrintzi, desfile, dantza eta kantuek hartu dute protagonismoa, baina baita 2 urte lainotsu hauetan bizkortu diren aldarrikapenak ere. Nafarroaren eguna 1979an antolatu zen lehen aldiz baigorrin. COVID-19 iritsi arte lau hamarkadetan zehar inoiz ez zuen hutsik egin euskararen, euskal kulturaren eta bereziki Nafarroaren batasunaren orean ospatzen den jaiak. Aurtengo edizioa zutik gaitezen berriz leloarekin iritsi da, beraz, Nafarroaren egunaren itzulera islatu nahian, eta hori gogoratu dute Basaizea elkarteko kideek adierazi legez, azken 2 urte hauen hainbat bizipen, esperientzia zein irakaspen anitzen ondorioz, Nafarroaren egunak aurten ere geroa ikusteko esperantza ekarri du. Ordea, Frantses estatuan ezkerra baturik aurkezteko lehen urratsa egin dute Frantzia intsumitsuak eta Europa Ekologista Berdeek atzo maiatzaren batean egin zuten akordioa Frantziako legebiltzarreko bozetara elkarrekin aurkezteko. Programa bat finkatu dute, zenbait neurri adostu tartean dira, gutxieneko soldata 1.400 eurora handitzea, erretreta 60 urtetan hartu ahal izarekitzeko aldarria. Presidentetzarako bota iritsita momentu historikotzat jo dute batuketa. Otsaiaren 13an hasi zen Ukrainako gerra eta ordutik 3.000 ukrainar baino gehiago etorri dira Euskal Herrira orain, gerra hasi eta 2 hilabetera errefuxiatuak pixkanaka hasi dira euren herrialdera itzultzen. Eusko Jaurlaritzak joera hori baieztatu du adibidez, baina ezinezkoa da jakitea zenbat lagun bueltatu diren Ukrainara. Ane Irazabalek heldu dio gaiari gurean entzun dezagu. Ikusten ari gara, emakume asko bueltatzea erabaki dutela. Eta orduan, azken asteetan, duela 2 aste berrezarri ziren berriz ere konexioak, autobuseko konexioak, eta erreserba guztiak beteta daude datozen asteetarako. Gehienak emakumeak dira zergatik, duela 2 hilabete iritsi ziren errefuxiatu gehienak ere emakumeak zirelako, eta erabaki dute, nolabait berriz ere hiriburura itzultzea. Gehienak seme-alabak ez dituztenak dira, kontuan izan behar dugu hemen seme-alabekin ihes egin zuten familia askoren kasuan, ume horiek eskolaratu egin direla Alemanian. Eta orduan asko esaten digutena da, itxaron egingo dutela gutxienez ikasturtea amaitu arte eta gerraren nondik norakoak nora doazen jakin arte, berriz ere itzuli edo ez erabakitzeko, baina fenomeno bada eta gero eta gehiago ikusten ari gara, horixe, Berlinetik Kievera itzultzen ari diren emakume errefuxiatuen pasarte hori. Eguneko lerroburuekin bukatzeko berriz, kiroletan emakumeen futbolaren profesionalizazioan egiten ari diren urratsetan aurrera egitea da. Ainhoa Tirapu Atezain eta entrenatzaile ohiaren erronka emakumeen futboliga zuzentzera aurkeztea, bide horretan kokatu du kirolari nafarrak eta Amekako Donostiako lantaldearekin izan da gaiaz solasean entzun. Aurrera pausa eman dugu Dolores eta biok esateko, izan nahi garela lehenengo horiek emakumezkoen futbolari laguntzen, hau nolabait sostengarri egiten eta etorkizunerako proiektu on bat ateratzen, ez? Azkenean, emakumezkoen futbol asko hasi da azkeneko urteetan, baina pandemiaren ostean gero egon diren gatazkekin asko gelditu da eta azkeneko 2 urte hauek oso geratuta egon dira. Eta uste dugu gure ikuspuntua ona izan daitekela egoera hori hobetzeko eta dagoen nolatua aprobetxatzeko. Azkenean
denbora gehiago pasatzen uzten balin badugu, galtzeko zorian gaude. Asteleheneko lerroburuak horrela aipatu dugu eguneko argazkian ere, maiatzaren leheneko manifestazioek kaleak hartu dituzte. Bart, sindikatuek hiriburuetan egin dituzte mobilizazio nagusiak langileen nazioarteko egunean. Sindikatu abertzale bakoitzak nork bere aldetik egin ditu martxak, aldiz Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek elkarrekin egin dituzte. Hilaren lehenarekin lotuta Araban begirada jarraita, metalgintzaren sektorean izan da greba mugimendurik azpimarragarriena. Gasteizko 11ko lantaldeak landu du gaia. Kaleak hartu dituzte maiatzaren leheneko manifestazioek Araban ere. Gasteizen sindikatu bakoitzak bere deialdi propioa egin du. Andre Maria Zuritik goizeko 11etan UGT eta Komisiones Obreras sindikatuak abiatu dira. Toki beretik baina 12etan ELA sindikatua atera da manifestazioan. Ordu horretan ere abiatu dala, baina Mateo Moraza kaletik. Aldarriei dagokienez, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek soldatak igotzeko eta prezioak murrizteko beharra azpimarratu eta berdintasuna galdegin dute. ELAk bizitza garestitzearen eta 551.600 lan prekarioen aurkako ekimenean murgilduta prekarietatearen aurkako borroka lehenetsi du. Eta LAB sindikatuak zaintza lanak enplegua eta aberastasuna banatzeko aldarrian jarri du ardatza. Bestalde, hitzarmenak KPI handiaren arabera berritzeko negoziazio konplexuan, metalaren sektorea da urte hasieratik sindikatuek eta patronalak duten jokalekurik ikusgarriena. Araban, 3 greba egun erregistratu dituzte sindikatuek sea patronala mugiarazteko. Maiatzaren 18an, 24an eta 26an. Eta Bizkaian gero eta urrunago daude aldeak eta gero eta gertuago mobilizazio handiak ELAk eta LABek ohartarazi dutenez. Nafarroan ere berritzeko dago hitzarmena eta negoziazioa oso moteldoa. 110.000 behargin biltzen ditu sektoreak 3 lurralde horietan. Hala greba hotxarekin iritsi da urtengo maiatzaren lehena eta borrokan diren beharginek ere uren aldarriak atera dituzte. Kalera esaterako Alkontzako langileek ez duten hutsik egin atzoko mobilizazioetan. Ibizar taldeak Alkontzan iragarritako enplegu erregulazio espedientean justifikaziorik ez duelakoan 60 egunetik gora greban daramatzate Beherangoko enpresako langileek. Azken ostiralean ertzaintzaren errepresioa salatu zuten eta bertan izan zen Airadurreta lankidea gogoratu dezagun. 2 hilabete baino gehiago daramatzate greban Alkontza Irizar enpresako langileek. Otsailaren 28an lanosteari ekin zioten lanpostuen eta lantegiaren etorkizunaren defentsan. Irizar taldeko zuzendaritzak burututako 25 kaleratzen kontra alegia. Hemen egon gara 2 hilabete baino gehiago eta zuzendaritxaren mehatxuak gain, poliziare etorri da. Ikusi duzuenez aste honetan egon gara poliziaren kontra egun guztian. Izan ere, apirilaren 25an Irizar taldeak Alkontza kudeatzeko ezarri zuen. Norgestion enpresak lantegia zabaltzea erabaki zuen eta astelehenetik tentsio uneak errepikatu dira protestan ari ziren grebalarien eta ertzaintzako agenten artean. Ostiralean ordea aurreko 4 egunetan ez bezala, naiz eta ertzaintza gerturatu, ez da langilerik sartu fabrikara. Hala, lantegiko ateak ez irekitzea garaipentzat jo dute grebalariek. Eguna garaipen bat izan da, ze eskirolak ez dira lanera etorri gaur. Labeko ordezkari Urko Herrerak iragarri dionez 11 telebistari gainera, grebak jarraitzan duen bitartean lantegiko ateak ez dira irekiko. Edo nola ere, Alkontzako lantegira beharginik joan ez den arren, greban daudenek prentzaurrekoa egin dute. Ertzaintzaren jazarpena zalatzeko, kaleratutako langileak berriro onartzea eskatzeko eta Irizarri lantegiarentzako industria plan bideragarria exigitzeko. Enpleguaren eta etorkizunaren alde, Alkontzan ez dago inor soberan. Egun hauetan jasan ari garen poliziaren errepresioa salatu nahi dugu. Eta Eusko Jaurlaritzari exigitzen diogu polizia lantegitik ateratzeko eta Alkontzaren enplegua eta etorkizunaren defentsako bitarteko jartzeko. A Irizar le exigimos la readmisión de nuestros compañeros despedidos, ya que se siente para abordar el plan industrial que garantice el empleo y el futuro de Alkonza.
Bestadetik Bizkaiari gorria jaio da memoria lanabe sartuta, gaurkoa borrokatu eta biharkoa eraikitzeko martxo bukaeran aurkeztu zuten dinamika herritarra Durangon eta ekimenaren nondik norakoak azaltzeko Julen Orbea izan du gaur gurean gonbidatu nagusi gisara. Ekainaren 18an jarri dute hitzordu nagusia. Durangoko bonbardaketaren urteurrenaren bueltan edo egin genuen aurkezpena eta orain genuen manifestu moduko batean 3 helburutxorekin. Bata zen, orain aurten efemeride garrantzitsu bat datorkigu, 85 urte betetzen dira udaberri honetan, fasistak Bizkaira etorri zirela, eta horren bueltan hori oroitu eta hori ahaztu ezin dugun zeo zer denez, hori badaukagu helburu gisa. Baina baita ere, hausnarketa bat egin genuen, eta horrek ere balio beharko lukela lanabes bezala etorkizunerako. Espainiako gobernuko presidentetza ministro Felix Bolañosek iragarri duenez, Espainiako gobernuko presidente Pedro Sánchezen eta defentsa ministro Margarita Roblesen sakelakoak zelatatuak izan dira. Jakinarazi duenez, Pegasus sistemaren bidez egin dute espioitza, 2021ko maiatzean espiatu zuten Sánchez eta 2021ko ekainean Robles bi aste joan dira Pegasus programaren gaineko auziak eztanda egin zuenetik The Citizen Lab ikerketa zentroak egin eta New Yorker edabideak argitaraturiko datuen arabera, 61 buruzagi independentista espiatu dituzte zelatari digitalaren bitartez. Espioitza kasu horiek nabarmen harrotu ditu hautsak azken asteotan, are ondorio politiko aski handiak ere eragin litzake auziak. Gaurkoan programatu gabea zen prentsaurrekoa egin du Madrilek salaketaren berri emateko. Los teléfonos móviles del presidente del Gobierno y de la ministra de Defensa han sido infectados con el software Pegasus, que, como saben ustedes, es una herramienta que permite acceder al contenido de los móviles. Estamos informando de hechos que están contrastados y que son fehacientes, no son suposiciones. Son unos hechos de enorme gravedad que confirman que se han producido intrusiones en ámbitos ajenos a las instituciones estatales y fuera de la ley. Erreakzio katea eragin dute Bolañosek goizean egindako adierazpenek, besteak beste Jon Iñarritu Euskal Herria Bilduko diputatuak Twitter sarea baliatuta. Espainiako gobernuari adierazi dio ez duela hainbesteko irmotasuna erakutsi buruzagi independentistak zelatatu dituztenan eta biak ala biak larriak direla. Era berean Omnium Kultural elkarteak eta KUP alderdiak kereia bana aurkeztu dute gaur. NSO Group enpresaren aurka, Israelgo NSO Group enpresa da, Pegasus espioitza tresnaren sortzailea eta Omniumek eta KUPek kereiak jarri dituzte haren aurka, iritzita oinarrizko eskubideak masiboki eta modu larrian urratu dituela, besteak beste komunikazioak sekretupean izateko eskubidea eta intimitate eskubidea urratu dituela uste dute. Adierazpen eskubidea eta defentsarako eskubidea ere zeharka urratu dituela argudiatu dute salaketetan. Martzonako 32. instrukzio epaitegian aurkeztu dituzte kereiak. Omnium Kulturalek 3 kideren izenean aurkeztu du berea, Marcel Mauri elkarteko presidente ordearen izenean, Elena Jimenez nazioarteko ataleko arduradunaren eta Atxel Bonet kazetariaren izenean, KUPek berriz, David Fernández, Carles Herriera eta Albert Botrankideen izenean aurkeztu du kereia. Omnium Kulturalek eta KUPek nork bere aldetik aurkeztu dituzte kereiak, baina biek ala biek eduki berbera dute. Eta gaiz aldatuta ingurugiroari dagokionez, Espainiako eta Hego Euskal Herriko 13 erkidegok eta 2 hiri autonomoek lurralde eta hirigintza plangintzaren segurtasun juridikoaren alde sinatu duten manifestuarekin kezka agertu du ekologistak martxanek. Taldearen ustez, legez kanpoko hirigintza babesteko eskatu duten manifestua da eta nabarmendu du eredu hori hilgarria dela ekonomiarentzat, enpleguarentzat eta ingurumenarentzat. Espainiar Estatuko eta Hego Euskal Herriko 13 erkidegok eta 2 hiri autonomoek lurralde eta hirigintza plangintzaren segurtasun juridikoaren aldeko manifestua sinatu dute. Bertan hirigintza eta lurralde plangintzari segurtasun juridikoa eskainiko dion lege bat bultzatzea eskatzen diote Pedro Sánchezen gobernuari. Ekologistak martxanek baina kezka adierazi du legezkapoko hirigintza babesteko eskatu duten manifestua dela nabarmenduz eta ez dator bat manifestuaren edukiarekin. Testuak lurzoruen eta estatuko birgaitzari buruzko legearen aldaketak eskatzen ditu, auzitegiek plangintza edo hirigintza tresnak baliogabetu ez ditzaten saiesteko. Talde ekologistaren arabera eredu espekulatibo horrek dagoeneko erakutsi du hilgarria dela ekonomiarentzat, enpleguarentzat eta ingurumenarentzat.
Hitzarmena sinatu duten eskualdeek beharrezkotza jotzen dute azken urteotan modu esponentzialan areagotu den egoera bat arinduko duen estatuko araudia bultzatzea, hala nola lurralde edo hirigintza plangintzaren deuseztasun kasuak. Kasu horretan ordea ekologiste diote batzuetan ez direla aintzat hartzen txosten teknikoak edo ez direla txosten sektorialak egiten, besteak beste ingurumen babesa ziurtatzeko, edota ez dela bermatzen babestutako lurzoru erreserbak errespetatuko direla, eta plana ekonomikoki bideragarria eta jasangarria izango dela. Horren ondorioz plan jasanezinak inpaktu handikoak eta neurriz gainekoak planteatzen direla azpimarratu du ekologistak martxan taldeak, itsasertzaren, jabari publiko hidraulikoaren edo espazio babestuen babesa alde batera utzita, eta arrazoi horiek eragiten dutela auzitegiek hirigintza planak baliogabetzat jotzea. Ekologisten iritziz autonomia erkidegoek planen eta administrazio izapideen kalitatea hobetu dezakete, indarrean dagoen legeria bete ez dezaten. Horretarako estatuan eta autonomia erkidegoan hartu beharko lirateken beste neurri askoren artean toki korporazioei baliabideak ematea eta aholkularitza egokia ematea litzatekela nabarmendu dute. Etxerako bidea gerturatzeko jaialdi bat egingo dute urriaren 8an, sareren urteko mobilizazio handiena izango da eta Donostian egingo dute manifestazio bat eta musika jaialdi bat uztartuko dituzte eta ekimenaren berri emateko gurean izan da gaur modu telematikoan bada ere, Ignacio Oiarzabal sareko bozeramailea. Denbora bat, erronka bat jarri genion jendarteari, azkenean presoen inguruan ematen ari zen etxeratze prozesu horretan ere, bide bat egiteko eta Euskal Herriak dituen biztanle haina kopuru kilometro egiteko denon artean, eta gure asmoa da erronka hori datorren urriaren 8an denok elkarrekin amaitzea, jaialdi baten bueltan, baina baita ere aldarrikapenezko eta mobilizatzeko egun bat izatea nahi dugu. Azkenean urte asko daramatzagu urruntze politikaren aurka lanean, ekimen ezberdinak antolatzen, ezberdinekin konsensuak bilatzen, da guk uste dugu azkenean egin den lan guzti horrek ere lagundu duela aldaketa hauek emateko, urruntze politika oraindik amaitu gabe dagoen arren, fase horretan edo bide horretan dagoela uste dugu, baina garbi daukagu oraindik bide luze bat daukagula egiteko. Larunbatan aurkeztu zuen sarek ekimena, hala egun horretan emango dute bukatutzat, sarek bere buruari jarritako 3 milioi pasatxo kilometroko erronka izan bidea dinamikaren bidez hain zuzen asmoa zuten Euskal Herrian dauden biztanle beste kilometro egitea, Euskal presoen eskubideen alde eta urriaren 8ko egunean egingo dituzte azken kilometroan Goizez bulebarrean. Etxera bidea agertu lelopean, elkarbizitzaren eta espetxe politikari dagokionean hasitako aldaketa garrantzitsu honen aldeko bultzada erraldoia irudikatu nahi dugu urriaren 8 honetan, Donostian. Horretarako, egun osoko egitarau zabal eta anitza osatu dugularik. Besteak beste, 11etan emango diogu hasiera egunari, bulebarrean, azken kilometroak egiteko martxa koloretsuarekin. Jarraian, manifestazio alai bat egingo dugu, 12etan, Pio 12 plazatik hasita. Manifestazioari amaiera emateko ekitalditzo bat egingo dugu Ilunben kanpoko aldean, non komunikatua irakurri ondoren, goizaldera arte luzatuko den musika jaialdirako prestatutako txosna eta jateko gunea zabalduko ditugun. Hala, arratsaldeko lehenengo orduan, 3:30etan, Ilunberen barruan, musika jaialdia hasiko da. Partaide batzuk zehaztu gabe badaude ere, besteak beste musika talde hauen kontzertuaz gozatu ahal izango dugu. Zutagar, Doktor Deseo, Belako, Sea Maiz, Esne Beltza, Dupla, Roten Amairu eta Trikidantz. Gune bat egongo da, txikienentzat ere, porrotzekin eta entretenimendurako bestelako jarduera askorekin. Egun borobile izatea nahi dugu, jarduera ugariarekin. Adin guztietarako, giro ona sortuz, eta jateko eta edateko aukera aukiaz. Aldarrikapen eguna izango da beraz, baina baita jaieguna ere. Ostera bi aldiz atzeratu behar izan dute lasterbidean, presoen aldeko elkartasun lasterketa 2020an izan behar zen 8. edizioak kanpezun egingo da azkenean, maiatzaren 28an egun osoko egitaraua prestatu dute, tartean zumba beroketa, lasterketa luzea eta laburra, ekitaldia eta kontzertuak. Morruz ez dutzen ditu
Eta lerro uretan aipatu bezala Ainhoa Tirapuk Unidas por el Fútbol European eta Dolores Martoregilekin batera, emakumezkoen ligako presidentea izateko hautagaitza aurkeztuko duela iragarri du komunikatu baten bitartez. Aurrera pausa eman dugu Dolores eta biok esateko izan nahi garela lehenengo horiek emakumezkoen futbolari laguntzen hau nolabait sustengarri egiten eta etorkizunerako proiektu on bat ateratzen. Azkenean, emakumezkoen futbol asko hasi da azkeneko urteetan, baina bai, pandemiaren ostean gero egon diren gatazkekin asko gelditu da eta azkeneko 2 urte hauek oso geratuta egon dira. Eta uste dugu gure ikuspuntua ona izan daitekeela egoera hori hobetzeko eta dagoen olatua aprobetxatzeko. Azkenean, denbora gehiago pasatzen uzten balin badugu, galtzeko zorian gaude. Bada modu honetan iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Nabitaldeak orain gutxi kaleratu duen Gardena bestiaren bideokliparekin agurtuko zaituztegu, hala gustatuko zaizuelakoan besterik ez zuraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.atarian ondo izan eta bihar arte. Dena ilunago urnasi hauetan eta orain ez da ikusten ondoan kekin ez dut ikutzen ezer eta zertan datzan nahi nuke ulertu orain honela dena ekin zai iluna